fritze bat egin dugu, arraun munduko inguru honetan, eta hori dela eta azken ordutan jakin dugu Juan Francisco Egurrola, Pati Egurrola, erantzubeko arrantzaldeko presidentien aita hil jakula, beraz, bezarkada handi bat famili guztiari, beti arraunari vinkulat egon familia izan da, erantzube arrantzaldia aurrera eta den familia, beraz, bezarkada handi bat eurari, eta Juan Francisco Egurrola goian bego ministru bateko isidunia egingo dugu. Arraunako egora. Juan Francisco Egurrola, goian bego.